Urriaren 27an Zornotzako Jauregi Berri Parkean zaldialdia egingo dute lehendabiziko aldiz. Zaldiei bultzada bat emateko helburuarekin. Gurekin dira Osertz Lejarreta eta Ibon Alberdi. Osertz, aurten lehenengo aldiz ospatuko da zaldialdia, zer da? Bai, zaldialdia da, Euskal Herrian egingo dan lehenengo azoka, bertan zaldi mundua bateratu nahi dugu, eta elkarte desberdinekin elkarlanean sortu dugun azoka bat da, arraza eta tipologi ezberdineko zaldiak erakusteko. Eta nola bururatu zitzaizun Euskal Herriko lehen zaldi azoka hau egitea? Ideia hau oindala 2 edo 3 urte sortu zen, eta kirol elkarteko zaldi taldetik, hau ideia etorzen, eta pentsu gendun, elkarte guztizek batunezkero, asko hobeto izango zala, eta zaldi munduari bultzada handiagoa emon izango dutxegula. Hori planteatu gendun, eta proiektu hau aurrera ateratzi erabaki gendun, eta hemen daudea. Ibon, zu txikitatik maite mendu omen zinen zaldiekin? Bai, ni berez zaldi artean jaio izen naz. Gurasoak hasi zien Zornotzan zalditegi txikitsu bategaz, eta, gaur arte, ja urte pilo bat dire, 40 urte inguru eurek hasi zienetik, nik ez dekotez 40, Baina, azkenan zaldi artean bizi zen naz, maite minduten hau, eta nik uste dute urte askorako izango dela. Zuek ipika bat duzu ez da, Kipibi izenekoa? Katibi. Ai, barkatu. Bai, Zornotzan Katibi zalditegia, bai. Katibi, barkatu. Katibi zalditegia daukazu. Ez zer egiten duzu ez zuen zalditegia? Guk txikitsuetatik hasite potokakaz, Euskal Herriko potoka erabilite, horrazten gara apurtxu bete zaldien mundu hori erakusten umei, eta hortik helduetara heldu arte, eta hasikerako pausu horretatik, kompetizioraino heltzen gara. Azkenan bakotxak erabakitzen duen horarte nahi duen aiegau, ezta? Osertz, zaldialdiaren helburua zein da? Esan dugu zaldiari bultzada bat ematea. Helburue da, esan dugu modelen, zaldi Euskal Herrizen dauzen elkarte desberdinek batun, eta hemen dekogu fase bat, zaldi azle guztizena berdine dana. Zaldia jaioten danetik, produktu horiek merkatoratu arte. Orduen, nahi duguna da, proiektu haman komunean jarri, eta danon artien proiektu barrizek sortu, zaldi munduari eta lehenengo sektoreari bultzada bat emon alizeteko. Eta zaldi tipologia bakoitzak edo zaldi mota bakoitzak bere ekitaldia izango du? Ze ikusiko dugu? Bai, egun horretan, igandean, ekitaldi nahiko zabala dekogu eta gitarra nahiko zabala, eta eukiko dugu pista 2 paraleloan lanien eta pista eskanbo beste ekintza edo aktibidade batzuk. Lehenengo pista baten eukiko dugu, kiroleko zaldien konkurtso morfologiko funtzional bat, horretarako frantziatik etorko dire 2 epai edo 2 juez, daurek balorazio batzuk emongo dabez, hor edadeka bananduko dire taldeka, eta hori izango da aktibidade bat egongo dana, gero kiroleko zaldiekin, hasitarako zaldiak edo sementalak deitzen direnak aurkeztuko dire pistan, egorazkean, zelan mugitzen diren eta ikusteko, eta azkenik kiroleko zaldietan egingo dana da jauzirako edo saltotarako erabiltzen diren zaldiak, egorazkean, oztopoak edo jauziak zelan gainditzen da bezen, eta ikusteko eurek nagusitan edo kirolean sartzen direnean, eurek eukialdaben potentziala zein izen leiken. Esaten duzuenean, markatu, modu askean zer da, zaldunik edo jineterik gabe egiten dituzte? Bai, izango da, danak gehienak izango da ekintza guztizek zaldunik gabe, gero Ibonek azalduko edo, baina bat izango da zaldunikin, baina gehienak zaldunik gabe. Nola trebatzen dira zaldiak? Aginduak nondik jasotzen dituzte? Azkanien pasio batzuk egiten dire eta limite egiten dire bide batzuk eta oztopoa jartzen da eta eureri eragin de, hori oztopoa. Azkanien eurek bai apurbet hori eitzeko erakutsin biaki apurbet zelan egin eta hortik ikusten da eurek eukialda ben hori izan duguna. Potentziala gero saltoak eitzeko eta oztopoak gainditzeko. Eta Ibon, uste dut potxokekin ere egingo direla lehiaketak ez da edo erakustaldiak? Bai, egingo dugu frogatxu bete proba de potentzia eitzen dut seguna, azkenan altuera, ia zein ekiten duen altuera gehien salto. Potoka erabiliko dugu, oso animali ona, edo, beti pentsa izen dugu potoka dela animali bat oso buru gogorra, bakarrik balio duela landa garbitzeko, baina, apurke eta urte askotan indan lanari amaiera emoteko, potokak ezi eta erakusten jakibe bai oztopo jauziak eiten,
dengo dogolako proba txikitsu bat, ia zeinek altuen inaldeuen salto. Zaldiak eta potxokak aipatu ditugu. Astoak ere bai? Bai, egiz izan, bai, astoak be bai, dekogu Euskal Herrian dago elkarte bat, enkarterritako astoak azten da bezena, eta, bueno, hau be arraza autoktona da, potxoka eta mendiko zaldien artean, eta, bueno, eurek be, arraza horrek mantendu eta genetikamente, hobetzen saiatzen dire. Ibon, zuk izango duzu tarterik lasai egoteko, ala lana egitea tokatuko zaizu? Nik uste dut lan nahiko txukiko dutela, bai. Zaldi asko atara behar dugu etxetik, nik berez atara behar dut morfologia konkursora bi mosal, eta beste bi atarako dutez oztopo jauziek egiten, era librean, gehi beste 3 potoka. Orduen, nik uste dut nahiko lieta ibiliko nazela egon guztien bueltaka. Entretenituta ibiliko zara. Bai. Osertz, jende asko espero duzue? Bai, esperantzi hori da, ze lehenengo azoka izekera, jentien artien eta komunikabideen artien, espektazio nahiko handize sortu deu, eta espero dugu, jentez beteti, eta, egun eder bat ospatu alizetie. Noiz izango da, errepikatuko dugu, Ibon? Bai, Urriako 27, Zornotzan, Jauregi Barriako zelaian. Zan diguzu, zu entretenituta ibiliko zarela, Osertz, zuretzat nolako egune izango da hori? Bueno, nik bi gauza dekote zeitzeko, alde batetik ekintza guztizek koordinatu eta elkarte guztizek antolatu eta programa jarraitu erein, eta beste alde batetik nire zaldi azle moduen, nire zaldizek eroan bidotez bertara eta bertan erakutsi konkurso morfologikoan.